Bueno, ba, egunon guztioi etortzea gaitik. Gaurkoan, dakizuen moduan, Bilbao La Vieja, San Francisco eta Zabalako plan komunitarioa aurkeztu zenetik urte betera bilduk egiten duen balorazioaren berri egiteko etorri gara gaur zuen gana. Ni neu Aitzibire Baibarriaga eta nire ekidea Ana Etxarte. Lehen da bizia dirazpenak nik euskeraz egingo ditut, ostean Anak erderaz egingo ditu, eta gero dozen galdera edo zalantza izatekotan, ba, dudarik gabe helarazi arazo barik. Ezaten nuen bezala, udalak Bilbo Zaharra, San Francisco eta Zabalako plan komunitarioa aurkeztu zuen duela urtebete, orain urtebete. Jada, hiru planekin kontatu arren eta lehena landu zenetik 13 urte pasatu direlarik, udalak oraindik ez du bilduren ustez parte hartze serio, plan serio, koherente eta integrala egin auzo hauetan. Alderantziz, gizarte laguntzetan, esku hartze soziala lantzen duten eragile baliabidetan eta enplegua bermatzeko formakuntzak murrizketak egiten jarraitu du urte honetan zehar. Bere garaian bildutik plan honekiko gure desadostasuna erakutsi genuen. Beste arrazoi batzuen artean, dokumentu honi legitimazio soziala falta zitzaiola salatu genuen. Auzoko mugimendu asoziatiboari ekarpenik egiterik ez zitzaion baimendu. Eta gainera, bizikidetza konpontzea du helburu nagusi moduan. Eta ez, auzo hauek dituzten arazo nagusiak, pobrezia, bazterketa soziala eta langabezia gainditzea. Ikuspegi honetatik, udalak Magrebeko eta Azpi-Saharako populazioari zuzentzen ditu gizalege eta bizidetasuna jorratzen duten udal araudia asaltzen dituzten hitzaldiak. Kolektibo hauek ondo jokatzerik ez dakitela eta auzo hauen egoeraren arduradunak direla aditzera emanez. Errealitatea ulertzeko era oker hori, egun urte oso bat pasa ostean, plan honek Bilbo Zaharra, San Francisco eta Zabalako egoera hobetzea ez du lortu inundik inora. Aitzitik, gaurko testiguru sozial eta ekonomikoan langabezia, bazterkeria soziala eta kolektibo batzuen ahultasuna haunditu besterik ez da egin. Horrela, Bilbao ekintzak emandako datu batzuen arabera, 2011-garren auzoan, 2011-garren urtean, auzo hauetan langabezi tasa 125,5%koa zen. Bilboko beste eremu guztian 11,4%koa zelarik. Egun, Bilboko langabezi tasa 117,2%-ra igo den heinean, argi dagoena da, auzo hauetako langabezi tasa masibo hori 125,5%-tik gora egongo dela. 125,5% honetatik, gazteak dira langabezia pairatzen duten kolektibo nagusiena. 16-24 urte bitarteko gazteen artean, 146,6%-ko dago langabezian. Halaber, langabezian dauden pertsonen 140%-a baino gehiago, bi urte baino gehiago daramatzate lan bila. Datu hauek presasko esku hartzea eskatzen dute errealitate bat, presasko interbentzio bat eskatzen duten errealitate baten aurrean gaudela uste dugu. Bildutik urte baten ondoren eraginik izan ez duen plan baten ostean, auzoetako mugimendu asoziatiboarekin adostutako plangintza bat egitea presaskoa dela uste dugu. Auzoetako errealitate eta aukeretan oinarrituta, proposamenei esker auzoetan bizi diren norbanako eta kolektiboen ongizatea bermatzeko esku hartze sozial, ekonomikoa eta urbanistikoa jasoz. Honetarako eta guk honako puntu hauek beharrezkoak direla uste dugu. Lehendabizikoa, pertsona guztien oinarrizko beharrak asetzen dituzten laguntza eta zerbitzu sozialak bermatzea. Pertsona hauen administrazio egoera kontutan izan gabe. Murrizketak eta laguntza sozialak lortzeko zailtasunak pobreziaren igoera bat eragiten ari dira. Eta jada, pertsona batzuek ez dute elikadura bezalako oinarrizko elementurik.
Beharrezkoa da oinarrizko zerbitzu sozialek kaleko eta akonpainamenduko lana egitea. Suposatzen da hori posible dela foru aldundia kudeatu behar ez izateagaitik, baina ez da hori izaten ari. Bi, enplegu duina sortzen duten jarduera ekonomikoak babestea. Lanekintzaren bulegoaren itxierarekin ez dago auzo hauetan enplegu eta garapen ekonomikorako planik hain zuzen. Plan honek komplementatu beharko luke. Enplegu eta ziketarako ekintzak, ekonomia sozialeko ekimenetarako bultzada, auzoko langabeko txertatze laborala bultzatzen duten kontratazio publikoetarako klausula sozialak eta hurbileko eta tokiko merkataritza laguntzak. Nahiko kezkagarria da gure ustez, Mariaren Bihotza plazan udaletxe bizitzak dituen lonjak baliagabetuak egoten jarraitzea. Edo, irabazi asmorik gabeko erakunden alokairu altuak ordaindu behar izatea. Etxe bizitza eskubide, hirugarren puntua, etxe bizitza eskubidea, eskubide moduan kontutan hartzea eta pertsona guztiei bizitzeko leku duin bat bermatzea. Alokairu soziala bultzatuz eta etxe bizitza berrien eraikuntza bultzatu ordez, etxe bizitzen birgaitze lanak laguntzea hain zuzen zurbiza bezalako elkarteetatik. 2011 urtetik zurbizaren aurrekontua 132% murriztu da eta 2013 urterako soilik 3 milioi euroko aurrekontua du, baina 3 milioi euroko aurrekontu honetatik soilik 1,5 milioi dira inbertsioetarako. Beste 1,5 milioi pertsiana altxatzea bezala ezagutzen dugun zailerako bideratuta dago, hau da, diru laguntzetan soilik 1,5 milioi inbertitzen da. Guk askotan esaten dugun bezala, udaletxe honek BBK Life bideratzen dion diru kopuru berdina. Laugarrena, kalitatezko heziketa eskaintza publikoa, eskola integrazioko eta kulturanistasun espazioa bihurtuz. Zentzu honetan, presazkoa da, gure ustez Miribillako ikastetzean gaurko egoerari konponbidea ematea. Zentro honetan D eredua normalizatua egon beharko luke, eta horretarako A eredua progresiboki esabatzea joan beharko litzateke, beste zentro askotan egin den moduan. Bosgarren puntua, bortzikeria matxistaren aurkako borroka era integralean bizigotzea. Komunitate eta kolektibo mailako esku hartzea bultzatzea beharrezkoa da, emakumeen anistasunera moldatuz. Adina, jatorria, klase soziala eta sufritzen duten bortizkiariaren anistasunera. Tratu txarrak, sexu erasoak, salerosketak. Eta azkenik, komunitate ekipamenduak eta topaketa guneak sortu. Kultur anistasuna, berdintasuna eta bizikidetasuna bultzatzen dituzten kultur eta aisialdirako jarduerak bultzatuz. Hauek dira bildutik presazkoak eta beharrezkoak ikusten ditugun proposamen batzuk auzo hauen egoera aldatzeko. Baina orain arte gutxi edo hauetako bat baterez ez du abierazi udal honek. Eta bitartean Bilbosarra, San Francisco eta Zabalako bizilagunek itxaroten jarraitzen dute. Eskerrik asko.